Urresti jauna. Ekuoko lehendakari gai bezala. Zeintzuk dira bake prozesua errotzeko dauzkasun proposamenak? Eko berdeaken ikusten duguna da, azken urteetan gatazka soziopolitiko bat izan dugula. Honek esan nahi duena da, gizartea kontuetan hartzen ez dueneko edozein irtenbideek ez duela arrakastarik izango. Hau dela eta gure proposamena gizarte eragile eta gizarteak berak, herritargoak, parte hartu behar dutela mahai baten, eztabaidako mahai baten, nolabait ahalbideratzeko herritargoaren parte hartze aktiboa, prozesu zabal eta parte hartzeko baten. Erabakitzeko eskubidea eta parte hartzekoa batera etorri behar dira, eta gure ustez egin beharrekoa da Islandian egindan bezalako prozesu konstituziogile bat abiaraztea. Non gizarteak berak parte hartze aktiboa daukan, nahi dauan guztia eztabaidatzeko eta bere erabakiak hartzeko, baita ere zelanez erakundeekiko eta estatuarekiko eduki nahi ditueneko harremanak. Gure ustez, Euskadin nortasunak anitzak eta partekatuak dira. Hau dela eta egoitzako herritargotzaren alde egiten dugu, non herritargoaren eskubideak ez datozten nazio bat edo bestekoa izatearen menpe, baizik eta pertsona bakoitzak bere egoitza egonkorra dueneko tokiaren menpe. Ideia honek ahalbideratzen duena da estatu nazioko kontzeptua gainditzea eta erakundeekiko mailak birsailkatzea 3 maila ezberdinetan: lokala, Europa eta nazioartekoa edo mundukoa. Azkenik ezin ditugu ahaztu gatazka honen biktima guztiak. Beraien eskubideak mantendu behar dituzte, batez be, egiako eskubidea, justiziakoa eta erreparazio moralekoa. Baita ere, bere memoria mantendu behar dugu eta sufrimenduaren errelatua edo historia berregin. Azkenik baita ere, gatazka honetatik irtenbide bat aurkitzeko, kanpoko edo atzerriko begiraleen laguntza behar dugula baita ere ikusten dugu. Gure eskutik behintzat, Europako alderdi berdearen adituen laguntza izango dugu.